Euskal Herria! Euskara! Euskara! Gaur Euskal Herrien Euskarazek mugari gabeko Euskara ofizialtasuna lemapean burutuko duen mobilizazioa egitaren hiru arrazoi nagusi baditugu. Lehenengo arrazoia da, 2018 urtean oraindikan Euskara, Euskaldunok eta Euskal Herriak Euskaraz bizitzeko mugak ditugula gure eguneroko jardunean. Gaur daguna oraindikan ere midukuragoa zenean, lamunduan edo gure isia egiten dugunean Euskaraz jarduteko oztopoak ditugula. Bigarren ideia azpimarratu nahi dugula da, muga horiek genditeko jauzia emateko aukerak daudela Euskal Herrian, Euskal Herriko testu inguru politikoak aukerak ematen ditu muga horiek aldatzeko eta benetan jauzi bat emateko, eta bide horretan azpimarratu nahi dugu bereziki Nafarroan urtebeteko gobernua geratzen den honetan aukerak daudela benetan euskararen lege babes egokia adierazteko eta euskararentzat ofizialtasun osoa ekartzeko. Eta hirugarren ideia azpimarratu nahiko genuke da, aldaketa horiek gertatzeko guretzat ezinbestean burujabetzatik etorri beharra dutela, euskaratik eta euskaraz aldaketa oro eta herri gisara pentsatuz, desobedientzia ariketa bat mahai gainean jarriaz Euskal Herri euskalduna lortuko dugula. Euskaraz! Euskal Herrian! Euskaraz!